Pasaden larun batean, Bagara ekimena gozatu zuen gure eskuk Euskal Herriaren naziotasuna aldarrikatzeko asmoz. Hainbat ekintza gauzatu zituzten Hego Euskal Herriko hiriburuetan eta 12 orduko ikus-entzunezko maratoia ere gauzatu zen Hamaika telebistan. Horrez gain, gure eskuk mobilizaziorako deia egin zuen datorren urteko ekainaren 7-rako. Arratsaldeon, EH Bilduk datorren larun batean, hilak 23 Bilbon egingo den mobilizazioan parte hartzeko deia egin du. Bertan, Euskal Herriaren naziotasuna aldarrikatu nahi dutela adierazi du koalizio subiranistak. Mobilizazio nazionalarekin espazio eta ahots bat eman nahi diegu Euskal Herria nazio bat dela, nazio gisa errespetatu behar dela eta nazio eskubide guztiak errespetatu behar direla uste duten herritar guztiei. Horregatik guztiagatik, herri honetako subiranista, abertzale eta independentista guztiei dei egiten dizuegu, Bilboko autonomia kalea betetzeko eta munduari ozen mezu argi bat eta sendo bat emateko. Euskal Herria errespetatu beharreko nazioa da. Nazioa gara. Azaroren 23an Bilbora. Gipuzkoako Foru Aldundiak sexu indarkeriari arreta integrala emateko foru zerbitzua inauguratu du Donostiako Gros auzoan. Jakinarazi dutenez, eguneko 24 ordutan egongo da martxan urteko 365 egunetan. Arreta integralak esan nahi du 365 egunetan, 24 orduz emakume guztiei emango zaiela aholkularitza, atentzio psikologikoa, eta aldi berean ere bideratuko ditugula eta aholkularitza juridikoa behar duen guzti horri arreta eman ahal izateko. Bertsolaritzan, Beñat Gaztelumendik irabazi du lehen final aurrekoa, hasierako hau gurretik agertu zuen intentzioa eta rol batekin edo bestean bertsoarekin esan daitekenaren langa goian utzi zuen Beñat Gaztelumendi Arandiak Gipuzkoako bertsolari txapelketako lehen final aurrekoan. Hitza mailu bada eta hasi gaitezen kolpeka kantatu zekin eta sokatik erortzeko imintziorik ere egin gabe osatu zuen Oiartzungo saioa. Baita biribildu ere, mailu kolpeka etxegabeen egoera kantatzen ari den Donostiako kale garbitzaile baten ahotik. Ongi etorri Hamaika telebistako albistegira. Azaroaren 23an Bilbon gauzatuko den manifestazioan parte hartzeko deia egin du asteburuan EH Bilduk. Oihana Etxebarrieta, koalizio subiranistako kideak adierazitakoaren arabera, Euskal Herria nazio bat dela eta errespetatu beharreko eskubide nazionalak dituela aldarrikatuko dute datorren larun bateko mobilizazioan. Aurten ere Euskal Herria Bilduk mobilizazio nazionala deitu du azaroan, Bilbon, kasu honetan azaroren 23an. Bertan, milaka pertsona, subiranista, abertzale eta independentista bilduko gara. Euskal Herria nazio bat dela eta errespetatu beharreko eskubide nazionalak dituela aldarrikatzeko. Mobilizazioa datorren larun bat arratsaldean izango da eta beste behin ere autonomia kalea bete nahi dugu nazioa garela ozen aldarrikatzeko. Herri honetako subiranista, abertzale eta independentista guztiei dei egiten dizuegu, Bilboko autonomia kalea betetzeko eta munduari ozen mezu argi bat eta sendo bat emateko. Euskal Herria errespetatu beharreko nazioa da. Nazioa gara. Azaroren 23an Bilbora. Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakaria eta Alberto Martínez Osasun sailburua Ortuellako ambulatorioan izan dira gaur eta aditzera eman dute lehen mailako arreta hobetzeko plan bat prestutela. Ez dituzte haren ondik norakoak zehaztu, baina nabarmendu dute lehen arretaren funtzionamendua hobetzea dela Jaurlaritzaren helburuetako bat. 3 neurri nagusik ardaztu beharko dute lehen arretaren indartzea lehendakariaren arabera. Lehen arretako asistentzia mailaren funtzionamendua hobetzea, baita etengabeko arretako guneena eta larrialdiena ere, arreta espezializatuko itxaron zerrendak murriztea eta osasun profesionalen burokratizazioa murriztea. Pasaden larun batean gozatu zuen gure eskuk Bagara ekimena eta honen baitan 12 orduko maratoia egin genuen etxe honetan. Euskal gizartearen naziotasun izaera aldarrikatzeaz gain datorren ekainaren 7rako mobilizazio deialdiare egina izan zuten.
Gure eskuk mobilizazio nazionalerako deia egin du ekainaren 7 Bilbon, herri libre bat Euskal Herriak erabaki lelopean Lakasiatik hasiko da mobilizazioa eta etorkizun libre bat idazteko ordua dela adierazi dute bagara ikusentzunezko maratoian. Urrengo ekainaren 7 mobilizazio nazionala deitu du Gure eskuk, herri libre bat Euskal Herriak erabaki lelopean. Bilbon izango da hitzordua. Herri gisa aurrera egin nahi badugu, ahaleginak batu behar ditugu. Batera bultza egin behar dugu. Eskuzabal jokatuz, bakoitzak bere alea jarriz. Eragileek, erakundeek eta guk herritarrok. Orain da etorkizuna idazteko mementoa. Zalantzarik gabe, aurrera egiteko garaia da. Euskal lurralde guztietako jende oro deitzen dugu, datorren ekainaren 7 herri libre bat Euskal Herriak erabaki lelopean egingo den mobilizazio erraldoian parte hartzera. Euskal Herri osoko herritarrok Bilboko kaleak hartuko ditugu. Nazio gisa dagozkigun eskubideak aldarrikatzeko. Herri oso bat martxan irudikatzeko. Eta herri gisa aurrera egiteko konpromisoa berresteko. Bultza egiteko mementoa da. Herriz herri. Eskuz esku. Orain da etorkizun libre bat idazteko unea. Abian gara, aitzinagoaz. Aurrera egiteko garaia da izenburupean Euskal Herrian hainbat esparrutan erreferente diren 100 kide baino gehiagok sinatu dute adierazpena eta besteak beste autogobernuari eta lurralde antolaketari buruz irekita dauden eztabaidak izan dituzte hizpide. Euskal Herritarroi dagokigu zehaztea gure autogobernu maila. Euskal Herritarrok eskubidea daukagu gure erakunde politikoak, gure estatus politikoa zein autogobernu maila eta gure lurraldeen arteko harremanak zuzenean mugari gabe eta libre erabakitzeko. Euskal Herritarrok etorkizuna libre eta demokratikoki erabakitzeko eskubidea daukagu. Bada garaia gure erabakitzeko ahalmena handitu, sendotu eta blindatzeko. Burujabetza osoaren bidean, bada garaia burujabetza espazioak irabazteko. Bada garaia askeago eta burujabeago sentitzeko. Gaitasuna izan badaukagu. Baita geure burua guztiz gobernatzeko borondate irmoa ere. Inoiz baino gehiago gainera. Hitzordua beraz hurrengo ekainaren 7 Bilbon arratsaldeko 5:00 aurrera. Alferrik dugu indarra, hau da xoriak garitartean, goseak egon 2019an Voxek hauteskunde ekitaldi bat egin zuen Bilboko Atxuri auzoan eta herritar ugarik protesta egin zuten talde ultraeskuindarra bertan nahi ez zutela adierazteko. Horren ondorioz iskanbila sortu zen eta gaur goizean hasi da Bilbon mobilizazio horietan parte hartu zuten 9 herritarren aurkako epaiketa Voxek haiei salaketa ipini ostean. Informazio gehiago dauka Xabi Alok. 9 kide epaitzen ari dira egunotan Bizkaiko probintzia auzitegian 2019 urtean Voxek Atxurin egindako ekitaldi baten ostean identifikatuak izan zirelako. Besteak beste hauteskunde delitua eta gorroto delitua egozten dizkiete eta 8 akordioa lortu dute akusazio partikularrarekin eta fiskaltzarekin, beste batek ez du akordiorik onartu. 2019ko azaroan Bilboko Atxuri auzoan Voxen ekitaldi batean egondako liskarrengatik 9 kide epaituko dituzte egunotan Bizkaiko probintzia auzitegian. Ez dago behar bezala babestuta protesta eskubidea, batez ikusirik gorroto mezuen aurrean auzotarrak elkartu zirela elkartasuna eta elkarbizitza adierazteko eta protesta egiteko gorroto mezuen aurrean eta pentsa horregatik eskatzen dietena izugarria da eta burugabea esan dezagun izan ere 14 eta hilabete bitarteko zigorra eskatzen ditu fiskaltzak eta 4 urte eta 8 urte bitartekoak Voxek akusazio partikular bezala. 9 auziperatuetatik 8 akordioa lortu dute fiskaltzarekin eta akusazio partikularrarekin eta zigorrak murriztuko zaizkie. Beste batek ez du akordiorik onartu.
Nire kasuan, nik ez dut onartuko akordioa niretzak kaltegarria izango zalako. Kontzientziaen arazoak dauzkat herridun sentitzeko edo deklaratzeko. Nire kasuan, nik bakarri joan nintzen nire aldetik eta esan hitz egitera joan nintzen plaza horretara. Hitz egitera, printzipioz etorri ziren persona batzuentzat, Atzuri auzoko politiken inguruan, hitz egin nahi nuen beraiekin, eta horretara joan nintzen, topatu nuenean hor zegoena. Aldez aurretik nekien hor egongo zirenik, lanetik nentorrela, etxerako bidean, eta plazan aurkitu nuenan, eta esan nuen, aprobetxako dute hitz egiteko, Atzurirako onugarriak izango ziren politikak, edo neuke pentsatzen nuena eta kontrastatzeko beraiekin. Xabier Monjerentzat 7 hilabeteko espetxe zigorra eskatu du fiskaltzak hauteskunde delituagatik eta akusazio partikularrak aldiz, 3 urte arterako espetxealdia gorroto delitua egotzita eta beste urtebete hauteskunde delituagatik. Defendatzerakoan argi dago, absoluzioa borrokatu behar dugu, ze hor amorru delitua inondik inora ez dago, hori da astakeri bat, bai gertatu zenarekin bai dauk inolako harremanik eta baita juridikoki. Horrek ez dauk inolako zentzurik. Eta gero hauteskunde delituarena, Xabierrek nahi zuena da hitz egin. Azken finean, haiek joan ziren oso horretara eta Xabier hurbildu zen eta nahi zuen hitz egin, bere mezuarekin. Mezu desberdinak izango lirateke, baina hori azken finean da demokrazia, ezta? Ideia kontrastatzea eta horretarako, aukera hori pentsatzen zuen Xabierre bazegoela eta gero zinezkoa izan zen. Bihar deklaratuko du Monjek, hala ebatzi duelako epaimahaiak. Pasaden ostegun eta ostiralean foru gobernuaren egoeraren inguruko eztabaida jaso zen Nafarroako parlamentuan. Bertan jorratutako gaien artean euskararen ofizialtasunaren aldarrikapena egina izan zuten EH Bilduk eta Geroa Baik. Foru gobernuaren egoeraren eztabaidaren bigarren egunean EH Bilduk eta Geroa Baik euskararen ofizialtasunaren alde egin dute zonifikazioa ezabatzeko asmoz. Alderdi politiko bakoitzak lehentasunak mahai gainean jarri ditu eta taldeek 29 ebazpen aurkeztu dituzte. Bezperan jorratutako gai nagusiei segida emanez. Etxebizitza, osasungintza, berdintasun politikak, aldaketa klimatiko eta bar izan dira gai nagusiak. Honen aurrean, EH Bilduk euskararen aldeko hizkuntza politikak sendotu behar direla azpimarratu du. Nafarroak burujabetza behar du eguneroko erronkei aurre egiteko. Egungo esparro juridikoa ez da nahikoa gure lurraldearen beharrekin bat datozen erabakiak eta neurriak hartzeko. 40 urte baino gehiago igaro dira foru erakundeak berreskuratu zirenetik eta euskarak Nafarroako berezko hizkuntzak egoera prekarioan jarraitzen du. Egungo autogobernuan sakontzea beharrezkoa dela aipatu dute bai Geroa Baik, bai EH Bilduk. Izan ere, Geroa Baik PSNeri dei egin dio euskararen aurrean ausart jokatzeko. Uste dut ez dugula eta honetan baita alderdi sozialistari eskatu behar diogu eta atzo baita ere gure postera balek egin zuen, eskatu behar diogu ausarta izatea benetan euskarari dagokionez euskararen arloan eta zonifikazio hori kentzea, zonifikazio hori ezabatzea eta horretarako beharrezkoak diren foru legen aldaketak onartzea. UPNek EH Bildurekin eta Geroa Bairekin talka egin du. UPNek EH Bildu mehatxu handiena dela aipatu du, eta aipatuz. Geroa Bairi zuzenduta jarrera euskarafoborik ez duela aipatu du UPNeko Marta Alvarezek, eta azpimarratu du UPNeri esker sortu zirela lehen ikastolak Nafarroan. Onartutako ebazpenen artean aurrera egin dute batik bat langile publikoen estatutua berritzeko prozesua, despopulazioaren lege bat onartzea eta 5.000 biztanle baino gutxiagoko herrietako etxebizitza plan bat zehaztea, trantsizio energetikoko neurriekin jarraitzea, osasun legea berritzea, lehen arreta indartzea eta bar. Etxebizitzaren arloari jarraiki Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatu Sozialistak protesta gauzatu zuen pasaden larunbatean Bilboko Higiezinen azokan. Etxebizitza eskubidea dela aldarrekatu zuten parte hartzaileek eta negozio bihurtu izana gaitzetsi nahi izan zuten.
Higiezin azoka honetan 2 milioi eurora arteko luxuzko etxebizitzak saltzen dira, baina etxebizitza merkeekin ere negozioa egiten dute. Azoka hau oso adibide ona da ikusteko nola espekulatzaileek, politikari profesionalek eta komunikabideek estrategia berean bat egiten dute. Etxebizitzaren arazotik ahalik eta errentagarritasun handiena ateratzea. Baina ez diegu hain erraz jarriko. Argi daukagu konponbidetzat aurkezten dizkiguten horiek haien negozio handitzeko neurriak baino ez direla. Etxebizitzaren arazoa ezin izango da inoiz negozioaren bidez konpondu. Horregaitik mobilizatzeko deia zabaltzen dugu. Etxebizitzaren negozioaren aurka, ura finantzatzen duten politikari guztien aurka, eta etxebizitzarako eskubide unibertsalaren alde. Bilbon ikusiko dugu elkar abenduaren 14an. Ordu batetan, plaza eliptikotik aterako den mobilizazioan. Etxebizitzaren negozioari ez. Tentsioa nagusi pasaden larunbat arratsaldean Donostiako EASO plazan. Lo que no te cuentan de Donosti taldeak elkarretaratzea egin zuen Gipuzkoako hiriburuan segurtasun falta ageri denaren argudiopean. Azken garaietan ordea taldea Afari Solidarioen aurka ageri izan da eta honen harira kontra manifestazioa gauzatu zuten ekimen honen aldeko herritarrek. Iragan larun batean Lo que no te cuentan de Donosti taldeak elkarretaratze bat deitua zuen Donostiako EASO plazan arratsaldeko 6etan, hiri seguruago bat lortzarren lelopean. Irutxuloko hitzak adierazitakoaren arabera, herritar gutxik babestu zuten, 30 bat lagun izan ziren bertan. Afari Solidarioen aurka egin zuen taldea da hau, ordutik larun batero ari dira protestak egiten. Konzentrazio horren aurrean aldi berean, talde antifasisten arrazakerearen eta klasismoaren aurkako kontramanifestazioa egin zuten, jendetsua. Tentsioneak izan ziren, bi elkarretaratzen erdian ertzaintza sartu eta kontramanifestazioko oldartu zitzaien, Lo que no te cuentan de Donostiren deialdiarekin bat egin zuten pertsonak babestuz. Gedarrek esan du ertzaintzaren oldarraldi bat baino gehiago izan zirela eta gutxienez gazte bat zauritu zutela. Lo que no te cuentan de Donostia mugimenduak Donostiako udaleko PPko ordezkarien babesa izan du hasieratik. Larun bateko elkarretaratzen ere part hartu zuen besteak beste Vanessa Belez PPko Donostiako zinegotziak. Testu inguru honetan EH Bilduk ezkatuta agertu da sareetan, Donostian erresidualak izan diren ultraeskuineko diskurtsoak hartzen ari diren lekuarekin. Azaldu du Gipuzkoako hiriburuan 300 pertsona inguruk ez dutela zerjean, eta egunean behin otordu bero bat izatea herritar hauei eskaini diezaieketen gutxienekoa dela. Ildo horretan koalizio subiranista kaleko Afari Solidarioeken aurkako deialdi guztia salatu ditu, eta Donostiako udalari eskatu dio bere betebeharrak bete ditzan, eta herritar horiei gutxieneko horiek eskaintzeko, oinarrizko premiak eta eskubideak asebeteta izateko. Hogeita 15 urteko gizona atxilotu zuten atzo eguerdian Pasaian bere bikotekidea hiltzen saiatzea egotzita. Gizonezkoa etxebizitza baten barnean atzeman zuen ertzaintzak erasoa jasotzen ari zen bitartean Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakinarazi duenaren arabera. Gipuzkoako Foru Aldundiak adierazpen instituzionala plazaratu du astelehen honetan bere gaitzespen irmoena adierazteko asmoz. Gipuzkoako Foru Aldundiak sexu indarkeriari arreta integrala emateko foru zerbitzua inauguratu du Gros auzoan. Ari berria eguneko 24 orduetan egongo da martxan urteko 375 egunetan.
Hain justu lan asko daukagulako eta emakumeek behar dutelako arreta bat, erabatekoa integrala, horregatik sortzen dira horrelako espazioak. Badakizute Kamino kalean, aipatu duen bezala Belen Larrion berak uztailaren batean iriki genuela horretarako espazio bat, uztailaren batetik iriki genuenetik 180 kasu hartatu ditugu, 180, eta gaur hemen irikitzera goazen edo iriki dugun espazio honetan, orain arte emandako zerbitzuak zabaltzera goaz. Gasteizen, mendekotasuna duten pertsonek zaintza duina eta publikoa jasotzeko eskubidea aldarrikatu zuen asteburu honetan zaintza Araba taldeak. Zaintza Araba mendekotasun egoeran dauden pertsonei laguntzeko elkartea kalera atera da kalitatezko zaintza sistema publikoa aldarrikatzeko. Gasteizko Andra Mari Zuriaren plazan bildu dira, beste zaintza eredu bat posible da, zaintza publikoak eta duinak lelopean. Arabako zaintza sisteman gertatu diren aldaketak honen arazoak eta gabeziak ez dituela konpontzen salatu du elkarteak. Izan ere Foru Aldundiari zerbitzuaren privatizazioa sustatzea leporatzen diote. Ziurtatu dutenez, mendekotasuna duten adinekoak hartatzen dituzten lurraldeko hainbat egoitzak ez dute plantilla nahikorik, eta senideen eta hurbilekoen parte hartzea ukatzen dute, beste hainbat arazoren artean. Gauzak horrela, zaintzaren sektorea negoziotzat hartzeari ustea eta zerbitzua erabat publikoa bihurtzea eskatu du berriro Zaintza Arabak. Elkartearentzat, hau da, hain zuzen, jarraitu beharreko bide bakarra erabiltzaileek kalitatezko zaintza jaso dezaten eta langileek baldintza duinetan jardun dezaten. Abiadura handiko trenaren aferan, Bilduko Sakanako Lautadako eta Goierriko ordezkariek agerraldia egin dute gaur goizean Altsasun proiektu honen inguruko zundaketa eta azterlanak bertan bera usteak eskatzeko. Sakanako Lautadako eta Goierriko Bilduko ordezkariek agerraldia egin dute Altsasun abiadura handiko trenaren proiektua garatzeko zundaketa eta azterlanak geldiaraztea eta tren sozialaren proiektuaren aldeko apustu sendoa egitea exigitzeko. Gelditu dezagun inongo justifikazioarik ez duen proiektu hau. Ez du merkantziarik garraiatuko. Ez du inongo ardatz ekonomikoa lotzeko balio izango. Ez du balio izango gure herria artikulatzeko. Ez du ezertarako balioko. Horregatik, arduraz jokatzea eskatzen dugu. HTan inbertituko duten dirutza gizarteak gaur egun dituen errealitatera moldatu beharko litzateke. Haien ustez, Bilduren iritziz, egungo trenbide ardatzeko herritarrei zerbitzua emango dien tren sozial bat martxan jartzea da irtenbidea. Tren sozial horrek beti ere, trenbide sarea modernizatzea, trenbidezko salgaien garraio bultzatzea eta gure herrietako eta eskualdetako geltokiekiko konexioak eta maiztasunak hobetzea izan behar du oinarri. Ildorretan, Arabako Lautadako aldiriko zerbitzua martxan jartzeko prozesua azkartzea eta bizkortzea eta egungo korridorea modernizatzea eskatu du Ezker Soberanistak. Garraio mugikortasun eta hiri agenda ministerioak abiadura handiko trenaren proiektua garatzeko Iruña Altsasu eta Iruña Beasain trazadurari dagozkion zundaketak eta azterlanak egiteko eskaerak aurkeztu zituen hainbat udaletan duela hilabete batzuk. Udalek kontrako posizioak gertu eta zundaketak egiteko baimenak ukatu arren, ministerioak zundaketa geoteknikoekin aurrera egitea erabaki du. Egoeraren aurrean, zundaketen aurkako mobilizazioetan parte hartzera deitu dituzte herritarrak. Gipuzkoako Foru Aldundiak dio Gipuzkoarren ongizate integralean jarri nahi dutela fokua, eta horra hor lehen sektoreak gizarteen ongizate integralari egiten dion ekarpenari buruz ere aritu dira Gure Lurra kongresuan. Gipuzkoan Gure Lurra kongresua egin dute gizartea kontzientziatu eta lehen sektorea indartu asmoz. Baserritar asko askatasunarekin lotzen dute beren lanbidea. Nahiago dute landan lan egin fabrikan edo ofizinan baino, lanaldia 8 ordutik gorakoa izango bada ere. Felix San Sebastian Sagarreko izla eta Euskal Sagardokoa, baserrien jaiotakoa eta azitakoa da. Lana denentzat zegoen baina soldatarik ez eta enpresa baten lanean hasi zen. Lekuz kanpo sentitzen zela eta 22 urteren ostean landara itzuli da. Sagaztia galdatu genitun eta bueno,
Gero, iritsi izan momentu bat, volumen bat gendun, masa kritiko bat, bizitzeko modu izan zitekena. Amaia Garmendia Mendiko Gazteko izla ere bere esperientzia kontatzen aritu da eta babesik bauta duten galdetu diote. Bai dau lehen sektorea, askotan gutxietxi eta askotan bai gea bitxos raros esaten dana. Aimar Garmendia berriz Gaztenek programako kidea da. Familiak hasitako ustiapenari jarraiki lanean ari dira Arreba eta Biak. Nere denbora librea praktikamente dedikau diot etxeko esplotazio eta etxeko jardunei. Gipuzkoako Foru Aldundiak dio Gipuzkoarren ongizate integralen jarri nahi dutela fokua. Eta hor lehen sektoreak gizartearen ongizate integralari egiten dion ekarpenari buruzera aritu dira gure lurra kongresuan. Baina ongizate integralean eragiteko lehen sektoreaz bizi direnen bizi baldintzak hobetzea ezinbestekoa dela dio Eider Mendoza diputatuak. Helburu horrekin abian dituzte zenbait ekimen. Baserritar misto profesionalen irudia adibidez, edo ekimen hori ez dago Europan beste inun. Eta hori martxan jarri dugu zergatik. Nahi ditugulako uztartu ustiapena eta aldi berean ere kanpoan enplegu bat eukitzea. Bestela, ustiapenak jeisten jugo dialako. Edo Basotik Fundazioarena. Jabe txikiei aukera bat eman hori kudeatzeko eta aldi berean ere gure ingurumena zaintzeko basoak ez abandonatuta gelditzeko. Edo zergatik ez, herri txikiek ere bere bizitza mantendu, herritarrak ez galdu, eta horretarako agian beste formula batzuk ere egon daitezke, aztertzen ari garenak, ibilgailu autonomoarena. Elkarrekin politika berriak sortuz, eraldatuz, bide berriak eraikitzeko balio izan du kongresuak, baita elkar ezagutzeko ere. Lurraren deiadarrak eta ilusioaren indarrak gida zaitzatela. Biba zuek! Ondo izan! Sindikatuen adierazpenei dagokionez, Osakidetzako langileen lan baldintzak hobetzeko azken urtetako politika neoliberal eta klientelarrak salatzeko eta osasun sistema publikoa indartzeko ekimenekin jarraitzeko konpromisoa adierazi du LAB sindikatuak Osakidetzako hauteskundeen atarian. Datorren azaroaren 28an izango diren hauteskundeetarako botoa eskatzeko agerraldia egin du sindikatuak astelehen honetan Bilbon. Bertan Garbine Aranburu koordinatzaile orokorrak adierazi du Osakidetzak eraldaketa sakona behar duela. Kulturarloan Gipuzkoako bertso txapelketa aurrera doa, pasaden asteburuko saioetan Beñat Gaztelumendik abenduaren 14an gozatuko den finalerako plaza lortu baitzuen. Bapatean udaltzainen sirenak ditut aditu, pareko etxegabea, urduri dut nabaritu, izuak eta beldurrak, kolpez dira aragitu, eta antxe hartu dute, ikarada zirrikitu. Nik berriz erratzartuta, nire lana dut erritu, lehen garbi zegoen lurra, arraskatuta berritu, Europak biziko bada, gaur burgesak behar ditu. Heldu gara amaierara, informazio gehiagorako badakizu sartu 11.eus atarian, ongi izan.